Ezohiko irudi bat ikusi da aste honetan Bilboko Harrera Antzokian. Erakunde eta alderdi guztietako ordezkariak denak elkartuta. Zer eta porrot bat ospatzeko, kontzertu ekonomikoaren 140. urteurrena. Bai, funtsean porrot bat da kontzertu ekonomikoa. Karlistadak galdu ondoren foruak ezabatu zituen Madrilek eta Euskal Herria Espainiako sistema instituzionalean sartu zuen. Kontzertu ekonomikoa foru sistema horren ondarra da, eta ironikoa badirudi ere, gaurko autogobernuaren zutabe nagusia ere bihurtu da. Arabari, Bizkaiari eta Gipuzkoari, finantza autonomia handi bat onartzen dion sistema. Baina hori ez da ironia bakarra, 140 urte bete behar izan ditu kontzertu ekonomikoak lehen aldiz ospatua izateko. Arrazoiak, neurri handi batean, Ciudadanos du izena. Alderdi zentralista horrek kritika gogorrak egin dizkio kontzertuari, eta Espainiako gobernuari iristeko aukera duela ikusita, EAEko erakundeek, alderdiek eta gizarte zibiliko eragile batzuek kontzertua defendatu nahi dute. Zein puntura arte dago kontzertuaren biziraupena gure eskuetan eta zein puntura arte Madrilen menpean? Teorian bien eskuen dago, bi parteen onespena behar duen lege bat delako. Eusko Legebiltzarrean nekez sortuko da kontzertu ezabatzeko gehiengorik, eta Espainiako Kongresuan ere ez da erreza izango. Konstituzioan txertatuta dagoenez, 3/5 gehiengoa behar da urakentzeko, eta PP eta PSOE ofizialki kontzertuaren alde daude. Egia da, bi partidu horietan kontzertuaren aurkako ahotsak entzuten direla, baina zuzendaritzek beste faktore bat hartzen dute kontuan, kontzertua kentzeak independentismoa asko bultza dezake. Zergatik diote Espainiar askok privilegio bat dela? Batetik, Espainia bat eta bakarraren ideiarekin talka egiten duen sistema berezi bat delako. Bestetik, Jaurlaritzak eta Nafarroko gobernuak ere bai, diru gehiago kudeatzen dutelako biztanleko. Hori hala da, besteak beste, eskuduntza gehiago dituztelako. Baina baita ere, Hego Euskal Herria aberatsagoa delako, eta horrek dakarrelako zergetan diru gehiago biltzea. Privilegioa dela diotenek ez dute kontuan hartzen sistemak arrisku handi bat duela. Zerga bilketa ona du txarra izan, Espainiari antzeko kopurua pagatu behar zaio. Egia da kupoa monarkia pagatzeko dela? Espainiak bere esku dituen kompetentziak ordaintzeko da kupoa, eta horren zati txiki badoa erregea finantzatzera. Diru gehiena doa azpiegiturak ordaintzera, trenak, aireportuak, portuak, armada eta kanpo harremanak ere kupoarekin ordaintzen dira, baita Espainiaren zorraren zati bat ere, eta arkideoen arteko elkartasun funtsak ere jasotzen du bere zatia.